Eme, atzo ezagutu nuen nire laguna, zerura pagatu nuen kotxea. Oinatin bazkaldurik arantzatu gora, bertan topatu nuen fraile buru motza. Atzo ezagutu nuen nire laguna, arantzatzora bidea benetan luzea. Hori menderatutzen badakit kotxeak. Zozoak eta bildotxak dira Andredon Amariaren lagunak. Arantzatzu, arantzatzu, polilitoa. Josepe lagun maitea. Nunda zerukatea? Kanta dezagun batea. Apur dezagun katea. Begira nola dagoen arana, odibeltzez estaldurik. Arantza nire deseo aizea, hotzak darama. Hemen, zozoen artean bakea. Armatu da bakea. Desarmatu dute fedea. Laguna, aspalditik ezaguna. Josepe, atzo ezagutu zindudan. Zuzuen txirulirua dator aguro. Kolegiotikan dator musika. Nire bihotzean tristura. Noiz hartuko dut nik alegria berria? Nork eman dit niri? Nor demoniok? Goteunek alabelialek. Hain geruden erreinua ez dut nik ikusi. Polilito bat baizik. Harria, edonundikan harria. Harrizko dorrea. Nundik etorria izanen da argia? Nire fede garbia, Josepe maitea, esaidazu, prometi zaidazu egun batean, etzidamu edo zure edo nire egunik azkenean, esanen didazula arren, nork dakarren laugarren bertutea. Josepe, bai, laugarren bertutea, zerbaitean sinesteko, zerbaitetik igurikitzeko, zerbait maitatzeko borondatea. Borondatea, fede, esperantza eta karitatearen ostean datorren laugarren bertutea.